Etzan nire asmue perfume hau ekartzi justu, beste Rams bat dao, eta hori handikene probatzeko dauket. Baina kasu honetan, hau zeuen, estokien, da hau ekarriet. Eta egin ezan, 16 gehiago ez dao. Nei, estilo hau guztait. Arana gozo bat bezala irutzeza dela. Egin ezan, ingredientetan estebe hori aipatzen be bapina eta bergamota, eta bueno, berrotamarren ingrediente, imagina guztun bezala. Baina gozu da, eta duik ez da, iran uiteula. Eta beste gauze bat, bueno, inspirado en herba pura, eta olako gauzak esate ditue, baina ne hori antzeko zan, nahi gustatzen bazat, jazta. Zenet, porque antzeko tasunen bile ez deten burik aldo. Honek, dauke, bere estilue, nik uste ez tezula inokin koinziditzeko hainbeste arrisku, danak berdine botatze hori ez daukezu, hau eukitzik kostatzean atiken, zeure usaile ematie, eta prezio hontan, ez dakit, niretzako bintzet, ez da normala. Perfume arabe danak probatzeko dazkeu, baina gehiago galdetzei be, eta dana dazkeu, probatzeko, ni zerbait ekartzeteni, nek ordaindu berbait ekartze, dunia bat, probatzeko, eta hor gelditzea.